Lehendakari jauna, alkate jauna, gotzain jauna, agintariok, jaun andreok, egunon. Eskerrik asko etxekoen partez, aitormen hau emondo zuen kultur erakundeen maiko guztioi. Zorizonak baita be, gaur aitamena jaso duzuen zuoi iruroi. Angel Marik lan asko egin eban zuokaz. Ari-sari, Euskal Gizartearen oial sendoa eta anitza ehuntzen. Pozik legoke bera, zuokaz, eta hemen zagozen guztizokaz, mai bueltan, berbetan. Kulturan, bere zentzu zabalean hartuta, egindakoaz eta batez be egitekoaz. Aulki asko bete basan gure nebak. Irakaskuntzan, formakuntzan, irratian, telebistan, bakegintzan. Pentsamendua eta iritzi kritikoa izateko, ezagutzak eta gaitasunak eskuratzen ibili izan, eten barik. Eta itxi deuskuzan liburuak, artikuluak, karpetak, kuadernuak dira, horren guztien lekuko. Bere ezagutzen eta osnarketen lekuko. Alkarrizketerako beti prestegoan. Gogoratuko duzue hainbatek bere telefonoan alemanierazko nahi dozunean. Hori da horren adierazle. Hitzekin batera baina ekintzak be beharrezko ditugu. Ekin eta egin, berak esaten eban moduan. Horretarako, bere ekinean askoren laguntza jaso eban, hainbat eta hainbat hemen zagozi hor, eta eskerrik asko. Lurronean eroritako edo jauziteko, hasi alegez, ernaldu eta frutu oparoa emonda, bere aurkize ez dago utzik. Orain, familiaren eskuetan itzi duzue aitormen hau, baina hartu daigun guztion eskuetan. Aitormena, Angel Maizerena da, eta berari emango dutzugu berea dana. Bezarkada handi bat, danari.